Bilboseko bizilagunak hasiko dira sistema berria erabiltzen, horretarako edukiontzi guztiak aldatu ditugu eta lehengo astean bertan jaso zuten erabiltzaile guztiek txartela, eta bihartik aurrera, gaur eta bihar bitarte 10-ako edukiontzi guztiak aldatuko dira eta 10-akoak ere sartuko dira sistema berriak. Espero dugu dana ondo joatea, hurrengo asteetan egingo da sistemaren ajusteak eta sistemaren optimizazioa, eta ja hasiko gineke hiri osora zabaltzen. Eta ezin galdu aukera zabaltzeko hiritar guztiei deia parte hartu dezaten, korrespontsabilidadez denok iritsi gaitezen 160ra, eta denon artean hondakinen gestioa hobea izan dadin hiri honetan.